Aupa, Elizondo Lanbide Eskolako Administrazioko goi mailako ikasleak gara. Ikaskuntza klasetik kanpo eraman nahi dugu. Ekintzailetza soziala ezin da soilik liburuetatik ikasi. Benetako egoerei aurre egiteak eskaintzen digu ikaskuntzarik baliotsuena. Horregatik, proiektu berritzaile batekin gatoz. Ezagutzen alduzu Zaporeak erakundea? Grezian, Lesbosen bizi diren errefuxiatuei eta migrantei oinarrizko elikagaiak eta laguntza eskaintzen dizkie, baita gizarteratze prozesuetan lagundu ere. Helburu gisa, milaka errefuxiatuk jasaten dituzten zailtasun ekonomiko, sozial eta emozionalak ezagutu nahi ditugu. Gure proposamena Zaporeak erakundearekin lankidetzan aritzea da. Hango jendearekin harreman zuzena izanik eta behar larrienak ezagutuz. Gure parte hartzeak bere lanaren irismena zabaltzea ahalbidetuko du, baliabide gehiago, voluntario gehiago eramanez eta egoera kritiko honen gaineko kontzientzia sortuz. Guzti honek pertsona bezala hasi eta garatzen lagunduko digu ikuspegia zabalduz eta ekintzailetza sozialaren balioak praktikan jarriz. Ikasleak garenez ikuspegi fresko eta sortzailea dugu arazo honen aurrean. Gaur egungo tresna digitalekin proiektuaren irismena handitu eta errefuxiatuen egoeraren inguruko kontzientzia zabal dezakegu. Gainera, gure ekintzek hala nola janari bilketak edo sentsibilizazio kanpainak jendeari aukera emango dio kausa honen parte izateko. Elkartasuna ez da hitzekin frogatzen, baizik eta ekintzekin. Horregatik, proiektu honen parte izatera gonbidatzen zaitugu. Zure laguntzarekin itxaropena elikatu eta mundu hobea sortu dezakegu. Eman diezaiogun bultzada bat gure elkartasunari. Lagunduko diguzu?